Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldean eta ongitorriak egunez egun Iruñerriko txaketa zaratak saiora, Xaloa telebistan gaituzue, gaur urriak 3, astelena dugu, eta hori baino pixka lehenago, gaurkoan ze elkarrizketa izanen ditugun esanen dizuegu, lehenik eta behin tokiko produktuen astearen inguruan Silvia Larrañetarekin izanen gara, bihar bertan hasiko da, eta zaratak tartean Beti Onak eta Mendi futbol taldeen arteko partidua izanen dugu. Hori baino lehenago, azter ditzagun Aitziber Iturriarekin eguneko lerroburu nagusiak. Arratsaldeon Larraitz, hauexe dira gaurko unak utzi dizkigun lerroburu nagusiak. Astelehen honek utzi dizkigun titularrekin hasteko, sortuk hutsak onartu, baina bake zatitxoa lortzeko lana aldarrikatu du. Bertzalde zuzendaritza guztia berritu du Nafarroako EHNE sindikatuak. Emakume bat hilda Iruñeko etxebizitza batean izandako sutean. Gaia aldatuz, Nafarroako ospitale publikotako janariaren kudeaketa osasun sailaren esku geldituko da berriz ere. IESA ikusgai egiteko jardunaldiak eta aste monografiko aurkeztu du Iruñako udalak. Bertzalde, La Pamplonesak Gaiarre antzokian eginen duen ikuskizun zikloa aurkeztu zuen pasaden ostiralean. Faxismoa eta memoria lekuak izenburupean jardunaldiak antolatu ditu Nafarroako gobernuak. Eta gaurko albisteekin bukatzeko kiroletan, garaipenak azken minutuan ihes egin dio osasunari. Eta egunero bezala, Diario Navarra izanen dugu egunkarietako azaletako lehenengo egunkaria, gaurkoan politika kontuak lerroburu nagusian, hauxe da gaurkoan komentatzen digutena Diario Navarran, Rajoyek gobernatzeko baldintzak jarriko ditu gestorak. PSOEko aldi baterako zuzendaritzan gehiengo kritikoa dago eta gaur bildu eginen dira. Podemosekin gobernua baztertuko dute 3. hauteskundeak saihesteko asmoarekin. Hori lerroburu nagusiari dagokionez, argazki nagusian gaurko Diario Navarra egunkarian, Nafarroako ardoa Txinako telebistan. Otazu upategian ageri zaizkigu txinatarrak ardoa dastatzen, eta esan dizugun moduan, Txinako Masterchef bertsioa oraintxe bertan ari da grabatzen Etxauriko upategian. Diario Navarra egunkari alde batera utzita, jarrai dezagun Diario Notizias egunkariarekin, gaurko lerroburu nagusiak hauxe dio, industria Nafarroan lanpostu gehien sortzen duen sektorea. 100 postutik 21 industriakoak dira, eta honen ondoren osasungintza eta hezkuntza dira sektore dinamikoenak. Hori lerroburu nagusiari dagokionez, argazki nagusian gaurkoan Diario Notiziasen kirol kontuak. Etxeberria eta Sola Garaile Orreaga eta Zubiri arteko lasterketa horretan 900 pertsona baino gehiagok parte hartu zuten maratoi erdian. Eta gara egunkariko lerroburu nagusian ere politika kontuak protagonista nagusi gaurkoan, PSOEko gestorak erabakiko du orain Rajoyri argi berdea eman edo ez. PSE eta PSN-ko zuzendaritzatik kanpo gelditu dira, Sánchezi aurkeztutako leialtasuna dela eta. Hori lerroburu nagusiari dagokionez, gaurko argazki nagusian Kolonbiako bozkaketa daukagu mintzagai, bertan aipatzen digute Kolonbiarrek beren herriaren etorkizuna erabaki dute boto batekin, hortxe ikusi dezakegu paperean bai ala ez emateko aukera hori, eta dakigun moduan dagoeneko ezezko atera eginda Kolonbian egindako bozkaketan. Eta bukatzeko jarrai dezagun Euskal Herria Irratiko agerkariarekin, 4 albiste nabarmentzekoak gaurko azalean, batetik Nafarroako ospitale publikoetako kudeaketa osasun sailaren esku egonen da berriz ere. Bestalde batetik ere Nafarroan ezeko lagunek hizkuntza gutxituei keinu Lingua Navarrorum abesti berrituan eta bideoklipa ikusteko aukera ere badaukagu agerkarian. Bestalde batetik ere, Iruñeko udal erregistroa ez da larunbatetan irekiko, horren berri ematen digute
Euskal Herri Irratiko agerkarian, eta azkenik bukatzeko hezkuntza kontuak. Mendoza kontseilariaren hitz batzuk ekarri dizkigute azalera, 2017an izanen da bigarren hezkuntzako lan eskaintza publikoa. Eta aurrera jarrai dezagun udalerrietako albisteekin, Iruña protagonista egunero bezala, gizonak eta La Pamplonesak hasiera emanen dio musika bandak urteko azken hiruilerako Gaiarre antzokian eginen duen 4 ikuskizuneko zikloari. Elkarlanean egindako 2 saio dira proposamen berriak, antzokia izu musikaz beteko duena bata eta ohiko udazkeneko zarzuela kontzertu antologikoa bestea. Eta kanpaina baten berri ere eman behar dizuegu, jardunaldi batzuk hain zuzen ere, begibiziak izenburupean giba eta ihesa ikusarazteko eta horien inguruan sentsibilizatzeko, bigarren jardunaldiak eta bigarren astea eginen dira Iruñan. Zikloa urriaren 6tik 15era izanen da, Iruñeko udalak antolatu du zikloa ihesaren aurkako Nafarroako batzorde, herritarrarekin eta estatuko gib eta ihesari buruzko koordinakundarekin batera. Eta bestalde, udaltzaingo zuzendaritzaren txosten plana onartu egin dute Iruñeko udalean, alderdi guztiak egonen dira bertan udal teknikariekin batera ere. Batzordearen presidentzia, Aritz Romeo hiritarren segurtasun zinegotziaren esku egonen da. Eta udal kontuekin aurrera jarraituz, lehen aldiz kooperazio garapenaren inguruko plan bat eginen dute, azken 2 hamarkadetan egin den lana bilduko dute bertan. Hirian lan egiten duten erakundeen parte hartzea egonen da, eta 2017-2020 urteen artean garatuko da plan hau. Eta bestalde, gaur arratsaldean lehiaketa bat izanen da Mendillorrin, gaur arratsaldean eta bihar Zibigraf 2016 grafiti lehiaketaren finala eginen dute. 40 zirriborra aurkeztu ziren osotara eta horietatik epaimahaiak hautatuko ditu batzuk finalera pasa daitezen. Bestalde kultura kontuak ere badauzkagu, Aizpea Lasaren erakusketa Zitadelan gaurtik aurrera, 24 marrazki eta egurrezko pieza ikusgai izanen dira azaroaren 6 bitartean. Esto es ahora, hau orain da erakusketaren izena. Eta kultura kontuak alde batera utzi gabe, Txon Pomes artistak bisita gidatu eskaini zuen igande honetan Zitadelan bere erakusketan. El agua de mis manos erakusketaren bisita eguerdiko 12etan izan zen eta atzo bertan bukatu zen. Eta bestalde, Mendillorriko lakua husten hasi dira gaur bertan, astelehenarekin gutxienez 2 hamarkada pasa dira hustu zenetik eta 3 egun beharko dituzte lakua hustutzeko teknikarien esanetan. Iruña alde batera utzita jarrai dezagun Antsoaingo udalerriarekin, Ezkaba parkea Guztion Mendia 2016ko urriko ezkaba parte hartze plana abian dago, bilera parte hartzailea publiko guztiarengana irekita egonen dena urriak 5 izango da, Antsoaingo gizarte etxean arratsaldeko 6:30. Eta bestalde, Antsoaingo udalak ere deialdi egiten du mintzakide programan parte hartzeko, zurekin hitz egin nahi dut, euskara zerbitzutik bertan parte hartzeko deialdia egiten dute, herritarrentzat. Antsoain alde batera utzita jarrai dezagun oraingoan Aranguren udalerriarekin, Irulegi auzolana Gazteluan, Iruñako arroa babesten zuen erdiaroko gotorlekua, asteburuan izan zuten auzolana eta bisita gidatua ere izan zuten Irulegiko Gazteluan. Hurrengo aktibitatei begira naturguneari dagokionez, instalazioa eta ureztatzeko mantenua horixe bera izanen dute urriak 8, behar hidrikoak baratze zaintza aukera desberdinentzako, emariak eta ur presioak, materialak eta instalaziorako eta ureztatzen mantenimendurako erramintak erakutsiko dizkiete, esan bezala urriaren 8an. Eta bukatzeko joan gaitezen Barainain aldera, hemen ere badituzte albiste gehiago ere, kultura ostegun, historiaz jardun, hortxe aipatzen digute urriaren 6aren hitzaldia, urriaren 13an izanen dela, eta aipatu dugun moduan urriko ostegun guztietan izanen dira hitzaldi hauek. Eta bestalde ere Barainainen baditugu hainbat
kontu gehiago, izena eman dezakezue dagoeneko udal ikastaroetan parte hartzeko, oraindik ere toki hutsak daudelako, udaletxeko herritarrek hartzeko bulegoan izena eman daiteke. Eta bukatzeko kultura arretana 1924-2015 pintura erakusketa Barainainen ikusgai, kulturetxak urriaren 6-tik 28-ra aipatutako erakusketa eskainiko du, eta bestalde ere baditugu gauza gehiago bukatzeko Barainainen, izan ere kultura arloaren bitartez 2016ko lehentzero antolatzeko helburuz, deialdi hau ezartzen du 12.600 euroko diru kopuruarekin eta honen inguruko oinarri guztiak udalaren web orrialdean izango dituzue. Eta hauxe izan duzu magazinaren lehenengo zatia, orain elkarrizketen tartearekin jarraituko dugu, gaurkoan tokiko produktuen lehenengo astearen inguruan izanen dugu elkarrizketa Silvia Larrañetarekin, eta horren ondoren Zaratak tartean, Betionak eta Mendi futbol taldeen partidua ikusteko aukera izanen duzue. Lactural esnea aurten ere zapore eta kalitatearengatik saritua. Zapore Gorena 2016 sari internazionala, Europako txef eta sumillerren eskutik. Benetako esnea elez idazten da, Lacturale. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurunez zoragarrian eta lasaian. Hondarribit eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. Eta gaurkoan tokiko produktuen astearen inguruan hitz eginen dugu, lehenengo aldiz antolatu dute Iruñean eta hainbat elkarte egon dira hori dena antolatzen udalarekin elkarlanean, eta horretarako bertan antolatzen eta parte hartze zuzena izan duen pertsona batekin izanen gara, Silvia Larrañeta, hau irakurriko dut izen luzea baitu bere ardurak, Nafarroako nekazal produkzio ekologikoaren kontseiluko teknikari, arratsaldeon eta ongi etorri Xaloara. Eskerrik asko, arratsaldeon. Bueno, izen luzea duzu hortxe, aipatu pixka bat zer den Nafarroako nekazal produkzio ekologikoaren kontseilua. Zertan datza zure lana eta zer da egiten duzuena kontseilu honen barruan? Ados. Pues hori, gu zepaen edo NPek, gure lana da, hau da enpresa bat eta erdi publikoa edo eta erdi pribatua da. Eta gure lana dauka bi arloa edo bi zati, bat da guk emango dugu sigilua, ekologikoaren sigilua, ekoizleei edo egilei, eta beste aldean da nire lana da ekologikoaren gauzak bultzatzea, da promozioa edo gutxi gora bera. Eta hori, Nafarroan orain 1.200 produktu ekologikoak daude. Beraz asko, Bai, asko, zertifikatuta. Bai, asko, bai. Eta hori, gutxi gora bera 600 egileak gara, adibidez, abeltzainak, nekazariak eta bar. Eta badaude, orain gutxi gora bera ere 80.000 hektarea Nafarroan osoan. Eta, nahiko kopuru polita da. Beraz, indarra asko daukazu, ekologiaren munduan, Nafarroan. Bai, gero eta gehiago. Hori zerra, azken aldian modan jartzen ari den gauza bat da, azkeneko urte hauetan igual indartu da asko hau dena, ez? Pixka bat, baina agian datuetan ez da hainbeste nabaritzen. Azken urtetan ez da igo hainbeste. Ez. Eta hori, baina orain modan dago, gizartean eta nabaritzen da, baina gu nahi dugu modan jarraituko dela. Hau guztia gehiago indartzea, ez? Bai. Exigentzia berezia dauka ekologikoa izatearenak?
Bai, bueno, badago beste normatiba edo beste legea, no? Eta baina, bueno, gure filosofia, no? Edo gure goiburua esaten da, da elikagai ekologikoak hobe bizitzeko, no? Edo ongi bizitzeko. Gu bultzatu nahi dugu nekazaritza ekologikoa, baina ere elikadura buru jabetza, no? Eta gero hemengo produktuak ikustaratu eta baloratu nahi dugu, gure produktuak, no? Gaina Nafarroan ez beti badakigu daukagula sekulako aniztasun handia elikagaiei begira, ez? Falta zaigu bakarrik itsasoa, baina, bueno, lurrari begira, ez? Gainera txakulako altxorrak ditugu elikagaiei begira, ez? Batzutan kanpotik ekartzen dizkigute eta ez dugu ikusten zer dugun hemen gure etxean. Bai, begira, 1.500 produktuak ekologikoak asko da. Osongi, bueno, aste honetan bertan, aipatu dugun moduan, tokiko produktuen astea antolatu duzu Iruñan, lehenengo aldiz. Noren ideia izan zen horrelako aste bat sortzearena, nork proposatu zuen, edo... Bueno, udaletxea, Iruñako udaletxea, bere ideia da, eta, bueno, proposatu genion, proposamen bat egin genion, ez dakit, duela 3 hilabete edo 5, gutxi gora bera. Zuek egin zenioten? Bai, ez, haiek guri, barkatu. Eta hori, bere ideia da, bertako produktuak bultzatzea. Eta antolatzaileak, hori, gara elkarte batzuk, gero kontatuko dizut, nahi baduzu. Eta hori, baina, udalako ideia da, utzi gora bera, no? Beraiek harremanetan jarri ziren zuekin, ez? Eta zuek ontzat eman zenuten ideia hori, eta esan zenuten, animatuko gara, ez? Zergatik ez, no? Eta hori, datorren urtean, hori, prestatuko dugu berriz, tokiko produktuen Iruñeko bigarren astea. Bigarren astea. Gainera pentsatzen dut, zuentzat ere horrelako aste bat antolatzarena izanen dela eskaparate, ez? Erakusleio ona. Horrela jendeak ikusi ezake... Bai, guretzat oso importantea da, eta nahi dugu hurbildu elikaduraren katea. Edo harremanetan jarri konsumitzaileak eta ekoizleak, no? Oso importantea da, hurbildu, no? Herriak eta hiria. Osongi, udala aipatu duzu, baina nortzuk zarete hau guztia antolatzen ari zaretenak? Bai, udalak, gero Nafarroako artizauek, gero Kontseilu Ekologikoak, Intia, Gurbinduetxea, edo fundazioa, eta Arakinen gremioa. Bos gaude, no? Jente, ez? Bai. Hor lanean zabiltzatenak. Izango da aste potoloa. Osongi. Nori zuzendua dago aste guzti hau? Urriaren, ez dugu aipatu gala hasieran, urriaren 4ean hasiko da, eta urriaren 9ean bukatu. Bai, gizarte guztientzat, ez dakit, izango dira aktibitate batzuk, hitzaldiak, dastaketak, gero hitz egingo dugu, horri buruz, baina, gutxi gora bera denak dira zabalduak, irekitak. Mundu guztiarentzat, ez? Eskainita dago aste hau, eta horretarako, pixkat azaldu guzu zein den zuen helburu nagusia, aste honen bidez. Gure helburu nagusia da, bertako produktuak agerian ustea eta balorea eman, eta ekoizleen lana ikustaraztea. Hori da oso importantea, eta guk balore eman nahi dugu, adibidez, produktu osasungarria, kalitatezkoa, eta bultzatu nahi dugu hemengo ekonomia edo sustatu, no? Hori da, helburua, gutxi gora bera, hasi orokorrean. Osongi, gainera, Nafarroan hori badakigu, igual gertukoak ezagutzen ditugu, ez? Ez ezakin horien ezagun bat, baritzen dena, baina azken finean hori, Nafarroaneko zabala denez, agian ez dugu ezagutzen, gure herritik ezagutzen bat kilometrora dagoen ezagutzen ekazari, ez? Eta azken finean horrelako aste baten bidez, biltzen ditugu denak leku berean, eta horrek ere emate dugu joku gehiago, ez? Ezagutzeko. Eta gainera gure elikadura oso kapitalizatuta dago, no? Eta hori, agian ez dugu ezagutu eta gure auzokidea ekoizlea da eta dauka, ez dakit, haragia edo... Azoka helburua da hurbildu edo harremanatan jarri
konsumitzaileak eta ekoizleak. Hori oso importantea da guretzako. Oso, hori guztia aurrera eraman alizateko prestatu duzue egitarau zabala, ez da, Silvia? Bai. Eta esan bezala, hori urriak 4 hasiko duzue lehenengo aste hau. Bai. Eta aipatu iazun moduan gauza esente dituzue, ez? Astean zehar, aste artetik aurrera. Zer prestatu duzue? Bueno, 3 aktibitateak egongo dira, 3 edo 4, bat da hitzaldiak, astean zehar, gero tailer batzuk, eta gero dastaketak. Baina, hasieran, aste artean 4an, izango dira inaugurazioa, eta, egingo dugu, prentzarekin, aurkezpena. Baina hori da, pixka bat dago, autoritatearekin, prentzarekin, eta hori, babesteko, no? Baina gero, badaude, izango dira 4 hitzaldiak, bat da, asteazkena, 5ean, Patricia Peralesek eta Erosketa Publikoa Nafarroan taldean hitzaldia emango dugu, hau da Iruña Pamplona comprometida con la gobernanza alimentaria, gaztelaniaz izango da, eta aurkeztuko dugu Milan ituna, itun oso importantea da, elikadurari buruz. Gero, Erosketa Publikoa Nafarroan taldea ere aurkeztuko dugu, eta elikadura burujabetza erakusketa inaugurazioa izango da. Hori da, aste artean. Aste artean. Bai, gero, 6ean, osteguna, Ferran Garziak, Ferran aditua da eskola jantoki osasungarri, hurbil eta jasangarrietan. Eta etorriko dira, hitzaldi bat emateko, eta hitzaldia da transformando los comedores escolares, pieza clave para un mundo rural vivo, la sostenibilidad de las ciudades y la salud de las niñas y los niños y la comunidad escolar, ere gaztelaniaz izango da. Eta hori, azken hitzaldia da, asteburuan, ostiralean, 7an, eta etorriko dira Jakoba Errekondok, tipo sospetsua da, eta dauka irratiko programa bat, badaki asko. Eta aurkeztuko du bere liburu bat eta talde bat, eta deitzen da Bizi Baratzea, eta hau bai euskaraz izango da. Eta izango da 7etan, edo 7:30, Sarasate pasalekuan. Hau da hitzaldiak. Jarraitzen dut? Hitzaldiak begira, bai. Aipatu iguzu hitzaldiak, dastaketak ere dituzuela, ez? Bai, gero daukagu hori, antolatuko dugu 4 dastaketa. Lehenengoa izango da aste artean 4an, denak dira deskaltzos eraikinean, 8etan, eta parte hartzeko hartu behar da tiketa, turismo bulegoan, udalettzen ondoan. Eta hori, aste artean izango da ardo dastaketa, gero aste azkena ogi ekologikoaren dastaketa, eta etorriko dinamizatzaile edo irakasle edo ez dakit nola esan, da Iban Jarza oso ospetsua da, eta pena mereziko du bat. Ogiaren ingurua. Bai, ogiaren ingurua. Eta gero, osteguna olioaren dastaketa, arrunta eta ekologikoa, eta bukatzeko ostiralean gaztaren dastaketa. Ronkalekoa, ez dakit asko, ekologikoak, mota asko. Osongi, beraz, gauza esente dituzue, ez? Prestatuta. Bai. Osongi. Eta tailerrak. Eta tailerrak. Bai, pues hori. Eta gero, 3 tailerrak prestatuko dugu. Lehenengoa da, asteazkena fermentazio tailerra, bale? Iban Jarzarekin, Iban Jarza, ja esan dut. Gero, osteguna, kreps ekologikoaren tailerra. Eta, ostirala, barazkiak nola sukaldatu ere tailerra. Eta tailerrak izango dira 5etatik 9etara deskaltzos eraikinean. Eta hartu behar da ere etiketa. Bai. Oso, turismo bulegoan. Bai. Hori, astean zarri izango da, ez da? Eta gero asteburuan prestatu duzue azoka. Bai. Eta horria etorriko zaizkigu, ez? Nafarroako nekazaria beltzain, Arakin, ez? Guztiak onera Iruñera, nola antolatu duzue azoka? Bueno, azoka izango da ostiraletik igandera, ordutegi nahiko zabala. Ordutegia izango da ostiralean 5etatik 9etara,
Eta gero larun bata 11:00-tatik 3:00 eta 5:00-tatik 9:00-etara, eta igandeak bakarrik, goizean. Egongo gara gutxi gora bera 80 ekoizleak, eta hori nahiko potentea, bai, izango da. Batzuk ekologikoak, batzuk artisauak, entatik. Bakoitza bere eremuan, ez? Bai, bakoitza. Eta azoka bigune kokatuko da Gaztelu plazan eta Sarasate pasalekuan. Eta Sarasate pasalekuan ere jarriko dugu karpa handi bat, 400 metro karratuko karpa bat, eta han izango, prestatuko dugu pintxoak, dastaketak, ez dakit, gauza asko, azokako produktuekin. Eta hori. Beraz horiena frogatzeko aukera ere izanen da, ez? Claro, oso polita da, probatu eta gero, ez dakit, ezagutu ekoizleak, hitz egin, harremanak hartu, jarri. Osongi, eta nola bizitzen ari da jendea? Ekoizleak eta pentsatzen dut ilusio handiz, ez? Egonen direla lehenengo aldiz ospatzen den aldia da horrelako gauza bat, ez? Bai. Ilusioa Bai, ikusten duzu? guk oso pozik gaude. Ez dakit, udalak antolatu du, proposatu du eta ideia oso ona da, eta gainera, ez dakit, egin azoka kaletan edo kalean, edo Sarasaten gainera, laguntzen du, ez? Bai, laguntzen du, eta eskaparate bat da, ez dakit, hurbiltasuna nahi dugu, eta, helburua hori da, bertako produktuak bultzatzea eta gure lana, ikustea, edo mostratzea. Bai. Osongi, gero pixka bat, badakigu nahiko modan dagoela oraintxe bertan produktu ekologikoen kontu hau, eta batez ere hori, badugu ezagutza honen inguruan, baratza, beltzaintza, nekazaritza, batzutan ez, badirudi azten ari zaigula nondik datozen ez, jaten ditugun gauzak, hirian, herrian, hor, ezagutzari dagokionez gizartean badaukagu honen inguruko kontzientzia, edo berdin zaigu edozen gauza jatea. Ez dakit, hori ez dakit zer esan, bai, pertsona arabera. Ez dakit, agian gazteak, edo ez, dauka kontzientzia gehiago, edo informazio gehiago, ez dakit, interneten bidez, edo... Baina, gure elikaduraren sistema oso... Korapilatsua, ez? Korapilatsua eta kutsatuta esaten da, ez dakit, kontaminatuta. Zuek ikusten duzue babesa, instituzioen aldetik, badakigu ekologikoa izan da, arrisku gehiago dituzula, ez dituzulak erabiltzen askotan beste ekoizle batzuk erabiltzen dituzten tresnak edo baliabideak, eta hor daukaz arrisku handiagoa. Hor alde horretatik sentitzen dira babestuak ekoizleak, babes gehiago eskatzen dute. Ez dakit zer esan, errepikatu. Ez, esan nahi dut hori, adibidez, ez dakit, diru laguntzen aldetik, edo, ez, instituzioek babesa ematen diete ekoizle hauei, edo nola sentitzen duzue zuen. Bai, ez modu berezitan. Adibidez, Nafarroako gobernuan, aurten, eta etorren urtean ere bai, bultzatu nahi dut nekazaritza ekologikoa, eta hori da berria... Oso ona, ez? Eta oso ona da, bai. Eta hori, jeitzi nahi du, Nafarroako gobernua, jeitzi nahi dute gei emisioa, efekto invernaderoren, eta, sinatu zuen pakto bat Parisen, eta hori, nola egin hori, gu pentsatu dugu, nekazaritza ekologikoaren bultzatu alda, babesteko inguruan edo ez dakit. Eta horretarako behar dira laguntzak, noski. Bai, pixka bat bai. Baina, laguntza da dirua, adibidez, baina, gu nahi dugu konsumitzaileak kontsumitu gure produktua. Claro, horrek ere sustatzen du, ez, laguntzen du ekonomia indartzen, eta azken finean ere badakigu hemengo produktuak erosten bali maituzu ere laguntzen diozu ekoizlearen ekonomiari. Hori da importantena. Hori da ezinbestekoa, ez, eta garrantzitsuena. Eta ez jan hainbeste gauzak, ez dakit zenbat kilometrotik, ez dakit. Hortze fijatu ergara oso ongi etiketan.
ez? Bai, etiketan, bai. Zigiluan lehen aipatu duzun horretan, Bai, zigiluan edo, ez dakit, begiratu nondik dator. Nondik dator. No? Eta batzutan egoten da intrusismo handia, edo ez? Intrusismo nola? Etiketan eta gauza horiek nahiko ongi araututa daude. Bai, oso zaila da. Zaila da. Bai, oso kontrolatuta dago. Bai, ez? Hau Europatik dator, eta gero hori badago publikoa, normatiba oso argia, zorrotza, bai. Eta intrusismo, bai. Bai, egongo da. Leku Onda, guztietan bezala. Bai, baina hori da pertsona batzuk edo ez dakit. Oso ongi, Silvia, joan da dira oso ongi aste guzti hau, ikusten dugu mima handiz, ez, prestatu duzuen zerbait izan dela, eta ilusia dukazuela. Beraz, zorionak egindako lan guztiagatik, oso ongi joaten den astea. Eta gonbidatuta zaudete Xaloara berriz ere nahi duzuenean. Vale, eskerrik asko. Mila esker. Buei, venga, agur. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurunez zoragarrian eta lasaian. Hondarribit edo Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. Lactural esnea aurten ere zapore eta kalitatearengatik saritua. Zapore Gorena 2016 sari internazionala, Europako txef eta sumillerren eskutik. Benetako esnea elez idazten da, Lacturale. Maria prest? Itxoin. 3, 2, 1, grabatzen. Laktu jogurra, ekoizpen integratuko jogurra, kategoria gorenekoa, maila internazionalean saritutako zaporea. Koloratzailerik ez, esne hautsik ez, gehitutako esne gainik ez da ere, naturala, marrubizkoa, banana, limoia, vainilla eta orain zapore berria, gaieta. Gainera, Nafarroako gure abeltzainek ekoiztutako jogurra. Hau bai jogurra. Bale, nahikoa. Bale. Ni banoa, bale? Bai. Eskerrik asko. Agur. Aio bai. Tira.
Como el tuyo. Está calvo. Mira, aquí se viene. De repente dice, ¿te has cruzado? Luciano, no me cuento, yo no sé. Es peor. Que hay gente que el cerebro casi le explica.
No pulsaba más la lengua. Ojo. Te vamos, que vaya a ver la puerta. Claro, esto es lo que digo, yo si digo directo me lo merezco. ¿Qué os puedo decir? Yo sí lo Me quedo con tu móvil. Lo tengo. Ya lo tengo en camino, pero... Obviamente, dicen algo si yo me quedo. ¡La plancha! Oye,
Como Héctor, el cabrón que se pasa los números como si nada. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzu eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurunez zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta uraz hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. 1960tik Estafeta kalean Bodegon sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak.
50 urte Iruñeko Alde Zaharrean, bodegon sarria. Ardiarana gaztandegia, Bertizarana bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak. Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Kontsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan, ahaztutako zaporeak berreskuratuz. Lactu yogurta. Lactu yogurta. Lactu yogurta. Ekoizpen integratuko jogurta, kategoria gorena. Koloratzailerik ez, esne hautsik ez da gehitutako esne gainik ere. Benetako jogurta, elez idazten da. Lactu yogurta. Orain, Lacturale laktosa gabe ere.
Cámbiame si Ahí va, no, quiero que salga.
¡Movimiento, vamos! Palmas. Si la música lo hago.
Hay una parte que sí.
se acabó. Campanilla, la extremo y luego del pancho. Ya la has dicho, la primera. Hay que ser muy despacio para estar. La del jogging. Puerta a puerta sacando así. Es la alta pena. ¡Vamos!
Era para probar, se está hablando uno. Oh!
es suya, ¡Tengo frío!
Eta hoxe izan da dena gaurkoz, mila esker eskaini guztuen arretagatik, arratsalde ona pasa eta bihar arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroarenganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.